Arazoa da, bueno, udalak bere kabuz aldatzen zitula bi linea, egiako bi linea. 9. eta 42. Horrek suposatzen du bizilagunentzat kriston kaltea. Batez ere adina dutenak utenentzat eta bueno, eta muy corta son mugatua dutenentzat. Horrek suposatzen du transbordako asko zailago da direla egiteko eta bar eta bar. Orduan begia bizik bezala planteatu genuen, bueno, entzunda, zenbat jende baserra zegoela biltzea olako sinaduran bilketa. Eta momentu batean, astebete batean, 2000 sinadura aldu. Askoz gehiago eskuratu daitezke. Orduan gaur, orkestuko ditugu idatzi bat, serio, esan eta galdetza zergatik eta eskatzen lehen zegoen egoerari bultatzen. Bueno, ya eman ditugu sinadura guztiak, pentsatzen genuen originalakin geratuko ziala, eta ez izkenez dituzte guztiak, eta horretik tardatu dugu asko, baina, bueno, alkaldiara bialduko dituztela sinadura, abezu bertatzen.